Ongi etorriak maiatzaren lehenaren ondorenera. Gaur bildu da zuzen ere intersindikala, zein izango ote da erabakia? Batuta segituko ote du Ipar Euskal Herriko eta Frantziako sindikatuen batzak erretreta erreformaren aurrean? Bien bitartean baina, aizue, Ana Urtsuegia, gaur ere, Izar. Y en España lo va a tener, porque el sistema judicial en España funciona. Izango ote da ordea bere alderdian ardura gehiagorik? Eskerrak Nafarroaren egunari. Baina lasai, laster, geurean, prest da, badator, kanpaina, ala bazan eta ez bazan, hauteskundeak herriko plazan. Eta kitxo! Milaka lagun atera dira Euskal Herriko kale eta karriketara, Baionan esaterako 30.000 lagun atera dira intersindikalaren deiari erantzunez. Hego Euskal Herriari dagokionean erosmen ahalmena eta lan hitzarmenak erdigunean, eta noski Euskal Sindikatu nagusien arteko gatazka. Grebaren estrategiari begira, elkarri aizkorakadaka aritu baitira, bai ELA eta baita LAB sindikatua ere. Bien bitartean, Ipar Euskal Herrian esan da bezala milaka lagun Baionako karriketan, intersindikalak batuta segiko ote du erretreta erreformaren aurrean ez baita aztekoa, Borna Andereak eskua luzatua diela sindikatuei aurrera begira adostasunak erdiesteko helburuz. Eta Nafarroan bakarrik ez, baina gaur Nafarroa dugu geure albiste, izan ere, Idortea, Lehortea
kezka handiko puntua bada, gobernua, nekazariak, udalerriak aurrera begira zer. Ez da ez txantxetarako kontua, izan ere datozen hilabete eta garaietan oro har denak garestitzen segituko duela albiste dugu egunotan, baita uraren eskasiaren ondotik ere. Eta Nafarroan zehatz-mehatz hitz egiten hasita, 40.000 hektarea honezkero Idorte-edo lehortearen eraginpean daude. Horrek zer esan nahi du? Datozen hilabeteetan oinarrizko elikagai askok gora egingo duela eta horrek eragina izango duela oro har erosmen ahalmenean. Argi, Idorte-edo lehorteak ondorio larriak utziko dizkigulako baita geure etxeko ekonomian ere. 2022an lehorte gogorra pairatu genuen. Europak esaterako bere historiako bigarren urterik beroena bizi izan zuen, eta inoizko udarik beroena. Euskal Herrian eragin handia izan zuen prezipitazio eskasi eta berote handiak, batez ere nekazarien uztan. Ordutik ez du euri askorik egin eta azken egunotan ere bero handia egiten ari da. Esan daiteke 2023 hau ez dela baldintza honenetan hasi. Hori ala Pirineo Atlantikoetako prefetak joan den astean Idorte batzordea bildu zuen. Batzordearen asmoa 2023 honetarako udako lehorte berriak eta honek urringuruneetan lituzken eraginak eta uraren erabilera ezberdinak aurreikustea zen. Prefetak nabarmendu zuen geruze maila eta uraren emariak ohi baino apalagoak direla. Elur maila biziki baxua da Pirineotako mendikatean, eta honen urtzea ia 2 hilabetez aurreratu da. Urtegi askoren betetzea ere gabasekoa bereziki normala baino asko zapalagoa da. Ildo horretan prefekturak nabarmendu du uda sasoia hurbiltzen ari denean urpilak eta ahulak direla. Eguraldiak orain arte bezala jarraituz gero prezipitazio eskasiarekin eta temperatura altuekin egoera zaildu daitekeela ikusten dute. Idorte batzordea zehaztu du momentuz ez dutela profesional edota partikularren uraren erabilera mugatuko Ipar Euskal Herrian. Baina datozen asteetan berriro elkartuko da batzordea arreta handiz jarraitzeko egoera. Hegoaldean berriz, Gipuzkoan eta Bizkaian ezin da esan lehortea bizitzen ari direnik, baina Araban eta Nafarroan kezkatuta daude. Azken 6 hilabetetako prezipitazioak batez bestekoak baino 140 gutxiago izan dira Nafarroan, eta udan egoera larria sartuko garelakoan dira ingurumen adituak. Testu inguru horretan, Nafarroako lehorte maila elkartu da eta neurriren bat ezartzea espero da. Sare herritarrak agerraldia egin du Donostian asteburuan, besteak beste kezka eta salaketa ere bai justizia espainiarra Trumpetan dabilela eta nahita eragozten hainbat presoren gradu aldaketa edota zigorren gaineko kudeaketan. Etxera nahi ditugu, etxera, bai, etxera. Etxera bidea gertu. Etxera itzultzeko bidea eta aukera izan behar da euskal presoentzat ez ezik, erbesteratuentzat eta deportatuentzat baita. Salatzen ditugu beraz, beren togak mendekutarako tresna bihurtu dituzten horiek. Ederkiako asko dakitelako hartzen dituzten erabakiak legez kontrakoak direla. Haiek diotenez defendatzen dituzten eta defendatu behar dituzten legeen kontrakoak alegia. Jarrera horren infrentsua da estatutik edo estatuaren inguruetatik egin eta inoiz ikertu ez diren hilketan, torturen eta agintarien egileen impunitatea. Ikertu eta zigortu zirenean, gainera zigorra hutsaren hurrengoa izan zen. Eta berehala, kitatua, isilperatua. En España lo va a tener, porque el sistema judicial en España funciona.
Ana Urtsuegia Lasarte Oriako alkate urte luzez izan zena, Alderdi Sozialistako hautagai, baina Somoto herriagatik bereziki ezaguna, dirua bidegabeki erabili izanagatik, orain gutxi, oso gutxi, gertatu berria baita, bere burua errudun jo duena urte luzez errugabezela aldarrikatu ostean. Pero desgraciadamente los perjudicados van a ser ustedes. Somoto herrian bertan, esandakoak dira hauek, Urtsuegiak sekulakoak esan zituen orduan, eta azken adierazpenotan entzun ahal izan duzuen bezala gainera, Somotoko herritarrei diru laguntza publikoz bertan proiektuak aurrera eraman eta bertan bizi diren nekazarien aurrean esandakoak dira hauek. Pentsa ezazue, Euskal Herriko ustelkeria kasu bat Nikaraguako herri txiki batean zer zentzu zeukan agerraldi eta gainera hala sutsuki egindako agerraldi horrek. Edo nola ere, urte luzetako kontua izan da, Urtsuegia anderearen ustelkeria auzi hau, eta pantailaz bestalde Maider Galardi dugu. Analisia egiterakoan, pentsatzen du kazetari gisa eta Lasarte Oriako hiritar gisa ere bai, diru publiko du funts publiko hori izan delako bidegabeki erabilia. Urtsuegia anderearen auzia urte luzetako kontua izan da, baina badirudi azkenean argizpiren bat ikusi dela eta azkenean argitu zer den edo ze kristo gertatu den Lasarte Oriako diru publiko honekin eta Somotoko herritar gaixo hauekin. Bai, argitu zitekenera arte, eta segurazki argituko ez diren hainbat kontu geldituko dira bidean, baina bueno, nolabait egun hauetan edo argitan emandan albisteak berresten du, eta aurrekoan sare sozialetan ere jartzen nun, berresten du txikitatik entzun ditugun zurrumurruak, ez? Andre honek erabili dula herritarron dirua, lasartearron dirua, prebarikatzeko eta malversazioa egiteko. Eta hori akordio batean, fiskalarekin eta akusazioekin egindako akordio batean onartzen du. Olako albiste batek hainbeste denbora, ia 10 urtez iraundu duen auzibide bat horrela iztea, gogoratu behar geha oraindik epailearen baiezkoa edo behar dela, baina parteak behintzat ados daude onarpen honekin, ostra, izan zen guretzako nik albistea irakurtzeakon, esan, egia da ez, egia da herrin ikusten zalako Somotoren alde, bideo horretan bertan berak aipatzen du. Ni ibili naiz hau 4 personen artean atera dugun dirua da, $900,000 eta kasi $1,000,000 eta poltsak saltzen eta horre otezan ez, merkadilloan poltsak sartzen, bazenekin Somotorekin aizpatuta gendela, ez genekien oso ondo diru hori nola juten zen, eta ez da bakarrik onartzen dula delitu bezala prebarikazioa eta malversazioa, baizik eta eldiario.es atera duen informazioaren arabera, 23 kontu aletzen dira akordio honetan, ez? Zertara bideratu zen diru hori eta barreta beste. Ostra, nik uste dut honek gauza asko esan nahi dula, bat, herritarron artean entzuten genuen zerbait eta hainbestaldiz esan zaiguna ez dela hola frogatutzat ematen dala. Bestalde, gaurko kontua da ere bai PSek baliogabetu egiten du bere militantzia modu kautelarrean, baina baita ere argi esaten dute Urtsuegia hala ere ez dela aberastu, ez? Eta justu hori dela gakoa bera kartzelara ez juteko, baizik eta beste proiektu batzuetara bidera, naiz eta modu bidegabean bideratu diru hori, beste proiektu batzuetara mugitu zela diru hori eta ez zela bere onerako izan. PSE gaur egun oraindik nolabait esku batez Urtsuegia deuseztatzen egotea, baina bestean nolabait oraindik beraien erantzukizuna ere alderdi bezala alde batera uztea gutxienez deigarria iruditzen zait, eta uste dut jokatzen ari direla edo kokatu nahi dela gaia lasarteko kontu bat izango balitu ez dela, baina Andrea hau justu gaia lertu zenean Patxi López lehendakari zela mugitu zuen Txileko ordezkaritza batera, beraz Eusko Jaurlaritzaren
postu bat eukizuen hau guztia gertatzen ari zen bitartean, 18 urteko inhabilitazioa ezarri diote, eta atzera joko bagenu 18 urte horietan adibidez kargu publiko hori ezingo luke bete. Bestalde senataria ere izan da Espainiako senatuan, beraz hainbat kargu euki ditu, PSek halako erantzun epel bat emateko iruditzen zait. Eta beste, bai esan. Bai, eta zentzu horretan, pixka bat herri akusazioak dioenaren arabera, naiz eta aipatu dituzun ertz guzti horiek, ezta? Nolabait bere burua berasteko baliatu ez izana, hainbat eta hainbat utzi nolabait multzo berean sartuta bideratutzat jotzea, baina araberean herri akusazioak dio nolabait aro baten itxiera ere badela hau. Akaso ez epai eredugarriena, baina aurrera begira mugarri bat jartzen duena. Hola ikusten duzuzuk ere? Nik ikusten dut alde batetik lehen aipatu detena, herritarrok bageneukala urgentzia hori gertatu dena argitzeko, PSek, lasarteko PSek gaur itxitzat ematen du auzia, baina ia oraindik epailearen onarpena falta dela, eta bestetik nik herritar bezala bai jakin nahiko nuke benetan garai hortan PSek onartu etzuen edo babestu etzuen ikerketa batzorde horri tira egingo balitzaio, norainoko implikazioa edukiko zuten garai hartan agintari zirenak, ezta? Ezakit kosta, ustelkeria kasu guztietan gertatzen da, ez kosta egiten zait sinistea persona bakarraren kontua denik. Ederki, Maider, egia da kontu honek zer esan gehiago ere emango digula, momentuz gaurko hemen utziko dugu analisia labur baldin bada ere, Somoto auziaren gainean aurrera begira, akaso diru publikoaren kontrola zertxo baita areagotzeko balioko izango du? Bai, esate baterako 2011 arte, Lasarten ez zegoen halako diru laguntzak bideratzeko protokolo bat, edo ez zegoen zehaztuta bide horri bat, holako gauzak nola egin, ez? Honek balio dezala aurrerantzean diru publikoarekin egiten den hori ondo xietzeko eta ondo zehazteko. Eta hau izan da dira ere, maila makroago baten hausnartzeko alderdi dauden esate baterako jaurlaritzan ere ez gaur egun eta ze gaien bueltan ari dian irriste egiten eta kasu hontan ari naiz azken egunetako kontua delako de Miguel auzia. Ez dakit biak eskutik eskura joango diren, baina hortxe ditugu bi ustelkeria kasu. Maider Galardi, eskerrik asko. Beste behin ere geurean izategatik, kolpez kolpen, gehiagotan izango zaitugu noski baietz. Zuei, urrengoa platoan. Etxeko zuaitz genealogikoan indusketan hasi ezkero, ziur gerra garaiko kontu hainbat aterako dituzuela, baina akaso batzurentzako Afrika iparraldeko gertakizun batzuk urrunean geratzen dira oraindik orain. Gerra garaiko kontuak bakarrik ez, gerra ostean oraindik ere asko izan zirelako, bertara soldaduzka egin gabe zuten gudariak izateagatik, herritarrak izateagatik, edota esklabo gisa hara bidalitako euskaldunak tokitan, Rif, Afrika iparraldean erakusketa duzu ikusgai. Afrika aldera, oraingo aldian, gazteri handiak doazi, diotea diderazi, ez dala joan bihar igesi, amak negarrez daudezi. Erakusketa honen balioa ez da bakarrik Eustakiok, hemen urretxuko batek, orain dela 100 urte atera zituen argazkia baizik eta estatu mailan ez da, beste argazki sortarik, soldadu batek bere lankide edo beste soldadu batzuen eguneroko bizitza kontatzen duenik. Rifeko argazki hauek memoria historikoa ere badira, eta gogoratu ezagun 7 urretxuar oraindik ere desagertuta darela anualetan. Bizirik dauden 10 lagunen peskizan, etxera bueltatu naiz eroi baten gizan,
azokataz arituko gara. Gertuko kontsumoa sustatzeko ekimenetaz alegia. Bertan bi elementu nagusi izango ditugu. Gertuko eta bertako, alegia kilometro zero ordezkatzen duten produktuak, bertan ekoiztutakoak, eta gertuko harremana ordezkatzen duten kontsumo harremanak. Ekoizlea eta kontsumitzailea zuzenean eskuz esku aritzeko balio dutenak. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu eta beti bezala solasaldi interesgarri bat. Bukatzeko errezeta goxo bat, beraz badakizue. Ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Mafka basoaren zaindaria filma apirilaren 28 zinemaretoetan izango da. Mil esker. Mafkak basoko arimak maitasunaren eta zaindari betebarraren arteko autoezinezkoari aurre egin beharko dio gizaki batez maitemintzen denean. Goimendi beltzetatik haratago izaki fantastikoz betetako erresuma bat zabaltzen da. Mafka baso sorgindu honen zaindariak basoa dozein eraso edo bidegabekeriatik babestea du helburu nagusi, baita gizakien erasoetatik ere. Ilunaren bestaldean dagoen basoan. Orduan Lukas ezagutzen du, mendietan galdutako musikaren maitale gaztea, eta maiten mindu egiten dira. Ara guztien kontra, Mafka eta Lukas maitasun istorio batean murgildu dira, erreinuan izango dituzten ondorioa kontuan hartu gabe. Zuk uste Mafkak basoa salbatu ahal izango duela? Ikusi zenemetan. Calladitas y criando niños como conejas. Tú tienes 2 cojones, ¿no? Esa mala hostia, ¿dónde viene? ¿De tu padre o de tu madre? Después te presento a Sagrario, que ahora está desayunando. Bea, ¿tú sabes dónde está la habitación de invitados? Hay que limpiarla y cambiar las sábanas. Y sube por si Mire necesita algo. ¿Por qué no quieres ver a tu madre? No quiero verlos. ¿Me puedo quedar a dormir en tu casa? Miren, ¿dónde vas? ¡Miren! Esto no lo tiene que saber nadie. Conozco una gente que puede ayudarla. Es un grupo de mujeres que entienden de esto. ¿De qué? Los de abortos. ¡Si no la tiraste por la escalera! ¡Amás! ¡Déjame! ¡Amás! Cruzar la frontera es peligroso. Tú no tienes ni idea de lo que es pasar por esto. Pero tú sí. Qué ganas tengo de abrazarte, hija. Que no hablan de las 11 de Basauri. ¿Qué hostias tenemos que hacer para que nos hagan caso? ¡Que se entere todo el mundo que nos estáis matando! ¡Todas somos las 11 de Basauri! ¡Respeta a las mujeres! ¡Déjame! ¡Amás! Hacía tiempo que no te veía tan bien. Bela Rivero Vallesan, Bela Rivero Vallesan, Bela Rivero Vallesan, Bela Rivero Vallesan, Bela Rivero Vallesan. Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ez da
dago diruek? Bela Rivero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Hau paixun. Nafar guztiak mugaz gaindik batzeko helburuz sortu zuten duela urte dezente batzuk Basaizia elkarteko kidek eta belaunaldi ohiturei eutsi diete eta beste urte batez Nafarroa bakarra eta Euskaldun guztien elkargune izendatu dute Baigorri noski baietz. Eguneko irudiak dituzu horiek, baina guk adio esan aurretik utziko dizkizuegu. Nafarroa egunak utzitako bestelako irudi gehiago eta bertan bildutako jendetzaren eta eskaintza zabalaren une gogoangarrienak. Aizue, honekin adio esango dizuegu, baina badakizue bihar hemen izango dituzuela berriz ere bueltan eta zuek ere hor nahi zaituztegu, badakizue sare sozialetan nahi eran topo egingo duzuela, kolpez kolpe Antenatika eta albistegiarekin eta zuzenan berriz badakizue bihar bertan hemen izango gaituzuela bueltan, ez utzik egin. Aio.